Bizkaia. Hiriburua, Bilbo, herri garrantzitsuak, Barakaldo, Mundaka, Portugalete, Gernika, Santurtzi eta Bermeo. Kokapena, Euskal Herriko herrialdetako bat da, Euskal Herriko ipar-mendebaldekoa. Iparraldean Kantauri itsasoa du, hegoaldean Burgos eta Araba, mendebaldean Kantabria eta Burgos, eta ekialdean Gipuzkoa. 2.217 kilometro karratu eta 1.158.419 biztanle ditu. Euskal Herriko herrialderik populatuena da eta Bilbo handiak osatzen du konurbazio garrantzitsuena. Kultura eta festak. Bizkaiak festa asko ditu bere kulturaren barruan. Bilboko aste Eta hauek dira batzuk. Bilboko aste nagusia, San Blas Agatinon, Santa Ageda, Aratusteak Lekeition, Inauteriak eta San Jose. Donostiatik Bilbora joaten bagera herri hauetatik pasatu beharko gara. Zarautz, Utzia, Elgor, Barrei, Durango eta Morebieta. Lehenengo herria Zarautz da eta ordea baduzu ez eduki dudarik Armiñanoren jatetxera joan. Bidaiako hirugarren herria Eibar da. Herri honetan lehenengo suzko armak egiten ziren eta horregatik armagintzaren museora joango gara. Eta erosketak egitera Korte Inglesera. Bosgarren herria Durango da eta Arte eta Historia Museora joango gara. Oso interesgarria da. Zamudio seigarren herria da eta Teknopolis museora joango gara. Bilbora iritsi gara eta Guggenheim museoa berribistan dugu. Bukatu da ibilbidea. Bilbo gaude! Artibai, luzera 25 kilometro, arroa 103,5 kilometro karratu. Emarria 2,5 metro Iturburgia Oiz mendia 1000 metrotara. Ibaiaoa Bizkaiako goikoa. Kadagua, luzera 50 kilometro. Arroa 600 kilometro karratu. Emaria 10 metro segunduko. Iturburua Mena Arana Burgos. Ibaiaoa Ibaizabal Bizkaiako goikoa. Nerbioi, Kokapena, Burgos, Araba eta Bizkaia, luzera 72 kilometro. Arroa 1900 kilometro karratu. Emaria 9,6 metro segunduko. Iturburua Gernika Araba 800 metro. Ibaiaoa Ibaizabal Bizkaiako goikoa. Mendia. Oiz, garaiera 1029 metro. Gailurra 675 metro. Mendilerroa Oiz. Gorbeia, garaiera 1482 metro. Mendilerroa Gorbeiako mendilerroa.